Bueno, Mikel, hementxe gaude sukaldean, gaur Gualdiarrakin, eta zer izango da lehen da biziko platera? Ingo dugu txal sangarra, ardobel saltzakin eta patata pure batekin. Oso ondo. Osagaiak izango izkizuet. Txal sankarra, gurina, ardobeltzaren saltza, esnegaina, eta kenebek patata. Mikel, osagaiak izan ditut eta zingo beha martxan. Bale, lehen da izango duna da sankarroia garbitu, kanpoko azalak enduko jo. Hori da, Sankarro hori dakan berezitasuna da, esni hartuten txaluna bakarri diala, oso txal txikila dia. Xamur-xamurra izango. Xamurrak, lau bat hilabeteko txalak dia, eta 120 kilo, 150 kilo pisatzute hildakoan. Nahiko zaila da lortzia, hemen estatu mailan da oso gutxi hiltzea, guk hau adibidez gartziteu dantzarineatikan, baina iparraldian hildako txala dira. Guretzako nahiko gertu da. Nahiko gertu. Eta nahiko zaila, ikustezu, aragila daka zuri-zurila, eta da xamur-xamurra eta oso guztua berezila da. Eta urte guztien zer egitzen dizu kartan? Bai, hau bai. Hau da urte guztien hori izatean plateretako bat. Bestela saiatzea beti aldatzen da horrela, baina... temporadako produktua lantzen, baina hau adibidez da, jatetxean... Gertatzen da zuk nahiz da aldatu, bezeruak horren bila juten dira. Eta orduan beti izaten dira hor zortzila, amarra plater horrela, adibidez hau da bitako plater bat, ez jende asko espreski tortzea hau Hori prestatzea. jatea. Bakarrik kanpoko grasa handienak kendu. Bai. Pixka garbitu. Garbitu. Ustezu, aragila. Bai. Zatiarra. Hemendik antzema, pare barrazillo gehiago. Hori da, pare barrazillo. Honek pixatzeu gutxora bera kilo eta 100 gramu horrela. Eta txikienak olakoa izatea. Eta gu ite duna da, pesa osua sukaldatze deu, eta gutxinez bintzako izan behar du. Eta bete gero pixkat ondixo badiana, 3-4 launtzako, baina beti konpartitzeko. Minimua bientzako horrela. Hori da. Vale. Ondo. Ben garbila daunean, iten bakarra da gatza bota. Gatza bota, bai. Eta sukaltatzeko erabiltzen duen teknika berezioa da. Bation enbasatu eta egoste dut denbora askuan, temperatura bajuan. Bai, ordu askuan, lasai. Jartze dugu 75 gradutan eta 12 ordu. Labian, ezta? Baino maria batian, o bestela vaporezko labe batian. Hori da, bale. Guk baino maria badakau, temperatura kontrolatzen dena, sartzen dugu. Bai, horronerra, esaten dana, hori horroner badakau eta guk horriteu. Orduan ingo duna da horixe, ez? Sartu boltza barrura, boltza hau berezila dira, temperatura... Temperatura ondilean erabiltzeko. Aguantatzen dutenak. Bai, hor plastiko, loditasunean igertzen da. Lodillo badianean, ze izaten da, egozten da eukitzeko, eta bestea diferenti izaten da, momentuan enbazatu. Barra sartzen dugu. Eta botatze jo. Gurina pixkat. Bai. Eta ardobeltz saltza pixkat. Bueno, esplikatu, imerko zu saltza nola egin duzun. Hau biteko, nite du saltza tradizional bat duzela, ez? Kutxareka bakarrikan? Bai, nahikoa da. Bakarrikan da guain gustua pixa potentziatzeko. Baina berak nahiko guztua badaka. Eta gero, iten duduna da, behin da daunean, aparte jartze du konko batean saltza pixkat eta pure pixkat. Hau guain genukena da. Itxi? Boltza itxi, eta egosten jarri, eta egon behar luke, 12 ordu. Hori da. Ondo. Eta saltza egiteko, nahi badezu, barite duna da, hartze dugu... Saltza hau egiteko, ez da? Hori da. Bale, saltza nola egiten duzu? Iten duna da, hartze dugu txalan esurrak eta aragi puntak eta horrela. Bai. Eta berdura, txipula, asenaiua, porrua, hori da. Dana pikatu eta sartze du labian temperatura oso fuertean, asko tostatzeko. Koloria hartzeko. Hori da, ondo tostatzeko. Eta ben, ondo tostatu da honean jasula batea pasatze dugu, urakin tapatze dugu, eta aparte, botatze dugu ardobeltza desente, botella erdi bat horrela, eta uste dugu zuan aparte reduzitzen erdiraino, alkohol guztia galdu arte, eta gero hori botatze dugu. Ontzi batean aparte jarri, ardobeltza, hori da. Eta hori erdira egiten danean, gero botatzen diozu, ezurrak eta barazkiak eta ura dakazun, horta. Eta ja, uste dugu irakiten denbora askoan, saltza asko reduzitu arte, komeni zeguna da saltza pixkat lodila gelditzea. Porque gero hau,
azkenen golpia egite labian eman pintatuaz, ez? Glaseatuak gelditzeko, eta orduan berdu saltza pixkat lorilla gelditzia. Hortako ona dana da, baita botatzea txalan hankan bato, porque hankak eta gelatina emate jo saltze. Eta orduan reduzi joan partez, gu gaur egunean erabiltze dugu goma xantan aditzen den espesante bat, gauza berdina lortzeana, ez? Eta ez da inbeste reduzitu beharrik. Eta beak laguntzen duelako, teknika horiek badaudelako. Hori da, lan errexitu gula, baina gu hasi ginean, beti eta genuen, botatzen nion txalan horrek soltatzeko. Hanka bat, gelatina soltatu, eta jek uste nian ja loritasun hartu zunean, kolatu, eta listo. Orduan, hoxen, zuk esan zumezela, hau baino marian sartuko. Hori da, hori baino marian sartu, eta 12 orduz. Hau listo sartzeko, ze baino marian? Bueno, papel albal pixka jarriko jau esurrian, batzutan astilla bat izateu, eta gehien bada basio egitekoan botza ez zulatzeatik. Babesteatik. Protekzio bezala. Hori da. Horra jartze jau, txapela bezala, eta listo. Hori da. Eta hau. Itxi? Itxi. Eta lazai. Hori da. Itxian, makina eukiozko ingo inuk hemen, hori. Bestela hileik etxian, hemen ura. Pisatu tradizionala da bezala, ez? Jarri zutan, da ura bota eta utzi egosten, da listo. Hori da. Hola xutzeko, Hau listo, martxan dakau, etxen baino marian. Eta bitartean, gero laguntzaile bezala... Laguntzeko patata pure bat. Patata pure bat. Nik hasieran esan dut osagainetan kenebek patata dala eta esan zazu zergatik erabiltzen zuen hori. Hori da, segun ze gauza dago patata ezberdinak erabiltzen dugu. Eta adibidez kenebek da almidio importantea oso altu dakan patata klase bat da. Eta erabiltzen horik lortu nahi deulako oso pure patata kremosua. Orduan, iten duena zuritu, egosten jarri, eta gaina egosi berdeu pixka pasata, igual ordu erdi bat eso, pixka dezein dadila. Zengo, zuritu bitartean martxan jarri. Zuritu eta jarriko dugu. Eta gero, behin zuritu da honean, ite duna da urdanak entzei jau, eta jartze dugu kasola batean esne gaina eta gurinakin. Zera pixkat, gurina pixkat. Bai. Orduan zuek nun dakazuen kokapena ikusita, zea, hor iparraldeakin badakazuen lotura, ez? Hornitzaileak, diferentiak... Nahiko gertu da, eta holako gauza, azkenean gu asko saiatzea, produktu oso kalidadekuak eta produktu nahiko bereziak lortzen, ez? Eta, hori nahiko gertu da gau, eta platera biten hasi ginean, harremanetan egin jarnitzen, beste inunen lortzen, eta, Beak egustora eta Beak egustora eta... Hori da, hau zatilekin da barroa, ezta? Hori da. Euskatu eta hori egosten jarriko genuke. Zura txiki batean, urakin eta gatz pixkatekin. Eharke. Hemen. Hori da. Urakin izan zuen. Urakin, bai. Eta gero hau da aparte, behin egosita gero hor zehatuko du. Vale. Ur pixka jarriko jo. Bai, jarri ura. Argi ba. Pixkatekin. Bai. Eta hori, patata beti aldia otea ez, baina gutxi gara bera 25 minutu ordu erditxo bat egosten. Eta behin egosita gero, ura erabat kendu, eta ja bukatu genuke mantekil gurina eta... Olako zati txikilekin dari horren bezten gora, komenizia dugu, bestela ez da inkremosu ditzen puria. Eta gero egiten da, behin dezein da gero, batidorakin emate jau eta lortze du azkenean emulsio moko bat, eta giltzea oso pure kremoso bat. Orduan ikusten du, hemen dana martxakarri, honek demora esente bihar du. Eta 25 minutuen hola egozten. Hori da. Hori da, orduan bere alagatoz. Patatan ikusten den listo dela, ezta? Listo da. Hori da. Eta haure bai. Haure bai. Eta hone egite duna da, behin egozita da honean, botzatik anatea. Atengoet, bai, ezta? Bai, jarri hortxe. Kontu sarre gara. Pentsu guzut, bai. Hau listo, egite duna da. Botzatik anatea. Bai. Hori kendu. Hau kendu. Hau listo. Eta ez altzu aprobetxatzen hor barruko salda hori? Baita ere gero, hori da, salda irten, irakitan baldin bau salda, han barrura botatzen, eta hori, saltza egiteko beha erabiltzen du, bale? Eta hau, lehenko saltza beha,
ardo beltzezko saltza, oso gelatinosoa. Eta guain iten da, pintatze jun. Bitu behar nola ematen duen koloria. Claro, nola oso gelatinosoa da hon, pehatzen jutezako, eta labian, egun da... Kostrateatzeko gehien bat? Hori da, glasiatu hori da. Eta gero itxura ze asko ze politxo hiltzen, oso brillantia. Eta jatetxa, jangela ateatzen oso espektakular biltzen, gaina hola zutik ateatze dugu. Pintatze dugu Daniel ongi, eta sartze dugu 180 gradutan, 5 minutu, eta errepikatze dugu prozesua 5-6 aldiz, glasiatu polit bat gelditu arte. Eharki. Vale. Vale, hau martxan. Hori da. Patata listuak hau, dituguna da, kolatu. Bai. Urdanak kendu. Hola, hemen dakau. Esne gaina eta gurina. Esne gaina eta gurina. Botatze dugu. Horrea. Vale. Eta nola biuna nola da, hori da. Patata pixkat pasata bezala daun, ja. Pixkat landutakoan ja ila desiten hastea. Pixkat 5 minutuan honeikoa da. Pixkat irakiten oki, zeratena juntatzeko. Eta gero birrindu eta listo. Bati horatekin ondo birrindu eta aizia sartu barroa, gelditu arte oso kremoso. Emulsionatuta bezalako sensazio horrekin. Hori da, bai. Natan laguntza egin da, mantekin jagun laguntza egin, emulsionatzeu eta... Eta oso kremoso gelditu eta oso... Hauken dugu xut, momentu batean. Hori, listo. Eta orduan 5 minutu zantzu eta zehatuko aldeu, berriz brotxekin emango aldio, labetu bai, beste... Urratu honea, bai. Horri zema eta sarrillo eman, gero polito bat ditza, ez? Hori da. Ikusten ja nola, labian beruak ja pehatzen aztezako. Bai. Komeni da prozesu egitea, 4-5 aldiz, horrela, ordura arden batean, zeitu nertzen du kolori, ezta? Txike bolte mango dira, tonela. Bai, askotan nola ikusten ditugun izan dugu, nola intente du oloko kolori eta labitu. Ikusten saltza apartein, eta ego bustitzen, kostra... Hori da, ondo lortu arte. Itxura politia emate jo, eta gustuari pixkat indartzea jo, ez? Saltza nahiko potentia eta... Hola, xemarke. Hori da, listo, barrura. Torrela lau 5 aldiz. Hori da, kapa polibak editu arte kapotik. Hori da. Eta hori. Bueno, hemen, listo, kremosidadia badakau. Hori da, ikusi du, ja... Eta goia platerian jarri eta jateko prest. Hori da, guiteuna da hori ja plater batean atea, eta gero 2 ontzi txikitan, batean puria, eta bestean... Bere saltza bea. Bere saltza bea. Bustitzen erabili deuna. Hori da. Eta listo. Bueno, Pili, atea Sankarroia ja listongo eta. Koloria bine penarra daka, Bai, guan ja atzenengo... Kapatxua emango jau, eta platerea. Bai. Diko dugu, azkenengo zea emango jau. Beti saltza beruekin horrela. Beti saltza beruekin, bai. Karo, ostu ezke hori gelatina bihurtzena eta horrela, ondo. Eta listo, platerea, ez da? Listo, baina jarriko du plateria. Hori da. Kontuz. Bai. Horrela xe. Eta hemen. Aparte, geho bakoitzak nahi duen gaina hartzeko. Hori da. Ze kremosidade hon hartzen dune, bai. Kenebek patata. Hori da. Eta beste honetan, saltza pixka jarriko. Pixka guztitzeko, nahi duna? Arki. Bueno, hasi ira itxuruzua, Hola, xean. Badakizu, beti bezala gure xefaren azken ikutuak ezan, eta bere ala daztatuko dut, gaurko lehendabiziko platera. Garbitu xankarra. Poltza batean sartu, gatza, gurina eta ardo beltza saltzarekin. Poltza itxi eta Maria bainuan sartu. Kenebek patata zuritu eta uretan egozi. Esne gaina eta gurina irakin. Patata egoziak gehitu, guztia landu, kremosoa geratu dadin. Txal xankarra poltzatik atera eta labean sartu. Ardo beltzaren saltzarekin igurtzi zangarra. Glasatu dizdiratzua lortu arte. Xangarra platereratu, patata purea eta ardo beltzaren saltzaz lagunduaz. Prest astatzeko. Itxura eta kolori eta brillo aldetikan, ziaro tentagarria. Hori da.
primerakoa dago, Bai, nahiz da zati handi jartu, Xamurra dago, gelitza. eta ozteituan barrura. Gon puria, bernolakoa daun. Dana ona, Dana ona eta bene-benetan. Bai, egiten. Hasiera ona. Eta orain badator bigarrengo platera, zer ote da. Usten dut, postre bat dela. Zuek pixketien egon da bagatoz.